53. ipuina, lehoia eta azeria. Gizenduta zegoen lehoi batek sinestarazi nahi zuen eririk zegoela, eta erakartzen zituen bera ikustera beste abere talauoinekoak zelako guztien buru edo erregea. Ordea altzea eta irenstea guztia bat zen. Heldu zen leize atarira asko jakina den zen azeri bat. Diotza honi lehoiak bere etzandegi edo oetik. Atoz aurrera. Ez ni erantzun zion azeriak. Dakusadaz sartzen direnen oinatzak ez ordea irteten dutenenak. Hala orgorde zuen burua asko jakinez eta begiratua izanaz. Ipuin honek irakasten du besteen kalte, arrisku eta gaitzetatik ikasi behar dugula gure gorde bidea. Horregatik, besteen gaitzetan ipini begiak eta ikusi nondik diren etorriak.